96 urte betetzen dira Gernika bombardatu zutenendik. 1937ko apirilaren 26an, Alemania Kondor Legioak eta Italia fasistako Aviazione Legionaria abiazioak Gernika bombardatu zuten 100 hildako eta zauritu eraginez. Urtero bezala, sarraski hura gogoratzeko ekitaldi ugari antolatu dituzte herrian. Aurten lehenengo aldiz, Felix Bolaños, Memoria Demokratikorako ministroa joango da ekitaldietara. Azken ikerketen arabera, 2000 lagun baino gehiago hil ziren bomben ondorioz. Kaixo eguerdion, Gernikako bombardaketaren 86. urteurrena dugu gaur, eta honekin batera urtero bezala hainbat ekitaldi antolatu dituzte sarraskia gogoratzeko. Martxoak 3 elkarteak bombardaketaren biktimen omenez sirena jotzeko ohorea izango du. Arratsaldeko 4:00 lore eskaintza egingo zaie bombardaketan hildakoei hilerrian. Horren ondoren, Gernika Garretan izeneko kale antzerkia izango da. Eta egun amaitzeko kandelen ibilbidea egingo da Foruen plazatik abiatuta. Eta atzo onartu zen hezkuntza legearen aurreproiektua. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak azaldu zuenez, legearen printzipioak hezkuntzan euskara lehenestea eta ikasle zaurgarriei arreta ematea izango dira besteak beste. Lehenengoa, xedapen orokorrak, bigarrengoa hezkuntzarako eskubidea eta elkarbizitza positiboa, hirugarrena hezkuntza sistemaren gobernantza, laugarrena hizkuntzak euskal hezkuntzan, bosgarrena berrikuntza, ebaluazioa eta etengabeko hobekuntza, eta azkenik ikastetxeen autonomiari dagokiona. Titulu hauek lege proiektuaren bizkarrezurra jasotzen duten, eta hurbiltzen dira gizarte gisa aurrera egiten jarraitzeko ezarri ditugun, bai erronkak eta bai ibilbidea. Orain, legebiltzarraren analisia eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Baldintzapean geratu da Aske Sebas Etxaniz euskal presoa. 20 urte eta erdi espetxealdian eman ostean. Bestetik, Aitzol Etxaburu euskal herriratu dute, Martuteneko espetxera ekarriz. Frantzian 14 urtez egon zen preso. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Azaroan Espainian hitzarmen berri bat erregistratu zen sukaldaritza modernoko markak izenekoa eta patronalak jatetxe kate handietan eta haien frankizietan aplikatu nahi du ostalaritzako hitzarmenaren ordez. Horrek beste murrizketa batzuen artean 140 inguruko soldata murrizketa dakar. Hori salatzeko protestak egin dituzte gaur hegoaldeko hiriburuetan eta Amekako lankideak Bilbon izan dira. Eskatzen duguna da, hemen lan egiten badozu, hemengo lan baldintzak aplikatzea, hori da Bizkaiko hitzarmena aplikatzea, eta ez estatu mailako hitzarmen bat sinatuta komisione sujete eta fetikorekin. Ulertzen dugu patronala gure dauena da, egin da, hemengo langileen lan baldintzak prekarizatu albada gehiago. Elak da zigak, hitzarmen hori inpugnatu egin dugu, gaur dekogu epaiketa audientzia nazionalean eta 4 herrialdetan, Euskal Herriko 4 herrialdetan kontzentra bat egin dugu. Orduan gure dugune da, hemengo langileen lan baldintzak bermatzea. Arantxa Urreta Bizkaia idazleari emango dio 111 akademiak urteko saria. Akademiako kideek idazlearen azken etxea eleberria izendatu dute iaz argitaratu zen libururik gogokoena. Urreta Bizkaiak ekainean jasoko du saria jendaurreko ekitaldi batean.
Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. 86 urte betetzen dira Gernika bonbardatu zutenetik. Hori dela eta urtero bezala sarraski hura gogoratzeko ekitaldi ugari antolatu dituzte Gernika herrian. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe. Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Populazio zibilaren aurkako eraso horiek ez ziren inoiz ere gertatu behar, eta estatu demokratiko bati dagokio eta bere gain hartu behar du errekonozimendu hori. Eta atzo onartu zen hezkuntza legearen aurreproiektua. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak azaldu zuenez, legearen printzipioak hezkuntzan euskara lehenestea eta ikasle zaurgarriei arreta ematea izango dira besteak beste. Hezkuntza legearen aurreproiektua onartuta Jaurlaritzak Legebiltzarrera bidaliko du lege testua tramitazioa hasteko. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute euren proposamenak eta aldarrikapenak aurkezten. Orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurreproiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du, bi hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela eta orain aurreproiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurreproiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez baituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin dute. Sinatzaileak izan da akordioarenak eta ezagutzea horretik onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Ta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Sindikatuek eta alderdiek hezkuntza legearen proiektuaren lehenengo balorazioa egin dute. Kontseiluak esaterako hobekuntzak sartu behar direla azpimarratzen du. EH Bilduk ordea balorazio positiboa egin du. Hurrengo egunotan aurreproiektuak sortu dituen erreakzioak zabaltzen joango dira. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute eta orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurreproiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du, bi hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela eta orain aurreproiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du.
Comisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez baituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin dute. Sinatzaileak izan da, akordioarenak eta ezagutzea horretik onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Ta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi batean helduko da. Izan ere, behar ginen bizi kalitatea okertzen ari den bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela salatu dute sindikatuek. Eta testuinguru horretan, langileen nazioarteko egunean, kalera ateratzeko deia egin dute sindikatuek greba eta borrokaren garrantzia aldarrikatzeko. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari dela salatu dute sindikatuek. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Gora egin du gainera egoera zaurgarrian eta pobrezian dauden herritarren kopuruak. Eta bien bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen ditu. Langileak desjabetzen diren enean, enpresen irabaziak, banketzenak, zaintzarekin negozio egiten duten enpresenak, edo likagai banaketa kate handienak gora doazela ohartarazi dute. Gure gobernuen inakzioa eta bestetik blokeo patronala. Patronalak oztopatzen ditu gaur hitzarmenen negoziazioa. Era berean, M-bata soldaten eta pentsionaldeko defentsan murgilduta dator. Eta testuinguru horretan soldatak igotzeko, prezioak jaisteko eta aberastasuna banatzeko neurriak lortzeko antolakuntza, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu dute sindikatuek. Zere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Ez dagoela eraldaketarik, patronala eta instituzioak horretara behartu gabe. Ez dagoela eraldaketarik, konfrontaziorik gabe, aktibazio sozialik gabe. Euskal sindikatuek bakoitzak beraldetik deitu dituzte langileen nazioarteko eguneko protestak. Elak borrokan irabazteko lopean mobilizazioak egingo ditu Iruñan eta Bilbon. Labek berriz 8 protesta antolatu ditu. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Duteran. Egiteko beste modu bat lopean. Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek baina manifestazio bateratuak iragarri dituzte. Eta soldatak igo, presioak jaitsi irabaziak banatu goiburupean kaleraterako dira Iruña, Bilbo, Donosti eta Gasteizen. Bestalde, zeretek arrazoi ugari ditugu lelopean protestak antolatu ditu Bilbo, Barakaldo, Donostia, Iruña eta Gasteizen. Bada maiatzaren lehenean, kaleak betetzeko deia egin dute aldaketa baten behar aldarrikatzeko eta egoeren erantzule diren patronal eta gobernuei seinalatzeko. Iurretako EITB-ren egoitza izandako eraikina Osakidetzaren logistika egoitza zentralizatua eta materialen biltegia izatera igaroko da. Gotzone Sagarduik osasun sailburuak azaldu zuenez, haien helburua erosketen zati handi bat zentralizatzea eta plataforma logistiko bat sortzea da horiek bilatzeko eta banatzeko. Gipuzkoako probintzia auzitegiak agindu du Arkaitzerrekan 2020an eta 2022an izandako isurketak batera ikertzeko. Bien artean loturak ikusten dituela eta
Gaur-gaurkoz, Gipuzkoako hondakinen kontsorzioko zuzendaria eta 4 enpresetako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toksikoagatik. Testuinguru honetan, larunbatean Lasarte Oriatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak deituta. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitzerrekara egindako isuri kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toksikoagatik. Testuinguru honetan, larunbatean Lasarte Oriatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak deituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11:00. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitzerrekan gertatutakoa. Energia berriztagarrien bueltan Nafarroara begira jarriko gara. Izan ere, 34 azpiegitura egiteko baimena eman du Foru Erkidegoak. Horietatik 17 parke eolikoak izango dira, eta beste 17 eguzki parkeak. Guztira, 1314 megabat ekoiztuko dituzte, 420 megabat eolikoek eta 894 eguzki panelen parkeek. Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak emanda, 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte. Urren ez urren 420 megabat eta 894 megabat ekoiztuko dituztenak. Instalazio horiek 1314 megabateko potentzia izango dute orotara. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. 34 espedienteek Nafarroako gobernuko organo eskudunek emandako ingurumen eta hirigintza bateragarritasuna dute, eta aurretiazko administrazio baimenen jasota daude. Gainera parke eolikoen kasuan 3 martxan jartzeko akta dute jada. Alegia Buñuelen joango den Pestrez parkeak, Kabanillasen eraikiko duten Serralta parkeak eta Orkoiengo parkeak jaso dute martxan jartzeko oniritzia. Aldiz 50 megabat baino gehiago ekoizten dituzten azpiegiturei eta herrialde bat baino gehiago hartzen duten parkei, Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eman beharko die baimena. Orkoiengo parkean jarri dute azpimarra, izan ere parke esperimentala izango da, enpresa jabeak esperientzia hartzeko etorkizunen Nafarroko energia berriztagarrien ekosistemaren lehiakortasuna hobetzeko. Dena denez da horrelako lehenengo parkea, Alaizkoan ere horrelako beste 6 aerosorgailu daude. Bestalde Korraldel Molino bat izeneko parkea hibridoa izango dela azpimarratu dute, energia eolikoa eta eguzki energia batuko baitituzte. Era horretara elektrizitate gehiago sortuko du parkeak. Orain artekoei 34 energia parke hauek batuta, 2700 eta 407 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroak, eguzki panel eta aerosorgailuekin. Nafarroako Lizarraldeko landa eremuan dagoen Zumaldia eskola txiki geratu da ikasle eta irakasleentzat. Izan ere, 5 klase izatetik 8 izatera igaroko dira datorren ikasturtean. Gurasoek agerraldia egin dute eta plataforma bat sortzeko nahia ere adierazi dute.
Nafarroako Lizarraldeko landa eremu eskola txikia da Zumadia. Abartzuza herrian kokatua dago. Duela urte gutxi eraiki zuten eta 8 gelendako prestatua zegoen, baina irailean 8 gela izanen direla aurre ikusi dute. Ikasle eta irakasleak pilatuta izanen dira beraz eskolan. Gurasoek hezkuntza departamendura jo dute, baina erantzunik jaso ez dutenez, guraso plataforma bat sortzea erabaki dute inguruko eragileekin. Zumadia Abartzuza landa eremuko eskola da. Lizarraldean kokatzen da Zumadia eskola eta bertako familiak kezkatuta daude ikasle kopuruaren igoeragatik. Eta ondorioz, eskolak bizi duen espazio faltagatik. Eskola 5 talde biltzeko eraiki zen, 2 aurrezkuntzan eta 3 lehen hezkuntzan. Eta datorren irailean, 8 talde aurre ikusten dira espazio horretan bertan. Zumadia eskolako familiak arduratuta daude. Ikasle kopuruaren igoeragatik gure eskolak bizi duen espazio falta dela eta. Espazioa funtsezkoa da kalitateko hezkuntza bermatzeko. Eta agerikoa da, baldintza horietan, hezkuntza proiektu ezin dela fundamentuzko kalitate parametroetan garatu. Horretaz gain, hurrengo 5 ikasturtei begira egiten dugun aurreikuspenak esaten digu errealitate berberarekin jarraituko dugula. Hilabete haunitz pastu dira, hezkuntza departamentuan honen berri izan zuten lehendabiziko alditik. Sobera denbora, erantzun ofizialik jaso gabe. Biztanleria galtzeko joera pairatzen duen landa eremu honentzat, bere biziko garrantzia duen osagaia da eskola. Arazo hau konpontzeko borondatea eta elkarlanerako prestutasuna plantan ezarri dute gurasoek. Horretarako, elkargune eta lan tresna izango den plataforma bat sortzeko asmoa azaldu dute. Xedea, Zumadia eskola zaindu eta zonaldeko eragileekin bat egin. Etxarriaren asko Andramari ikastolak Sakarako mankomunitatearekin elkarlanean Eman Arnasa gureari jardunaldia antolatu du 2023ko Nafarroa oinezen testu inguruan. Bertan hezkuntza eta euskara uztartuko dira. Kike Amonarriz, Idurre Eskizabel edo Nora Salbotz adituek hartuko dute parte besteak beste. Leire. Larun batean, Erdiz Bizirik plataformak antolaturik manifestazioa izan zen Iruñako karriketan barrena. 2000 lagunek parte hartu zuten Magna Magnesitas enpresak Baztanen eraiki nahi duen meategi proiektuaren kontra. Landa eremuaren defentsaren lelopean, Erdizko meategi proiektua galaraztea eta bertako herritarren iritzia errespetatzea eskatu zuten. Eta salatu dute horretaz gain Nafarroko gobernuak ez duela tramitazioa bertan bera utzi nahi. Hainbat alderdik, sindikatuk eta kolektibok babestu dute proiektua eta Erdiz Bizirik plataformak aurrera jarraitzen du. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz Bizirik elkarteak meatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko meatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroko gobernuan Erdizeko meatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula holako makroproiektu suntsitzailek onartuko, Baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, Baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintza espazio hori edo esparru hori eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea
eta UGPA tramitazioa bertamera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan Ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Apirilaren 27an San Prudentzio egunaren bezperan danborrada protagonista da. Arabako danborradak probintzia plaza urtero girotzen du, danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira egun berezi honetan. Apirilaren 28an berriz, Armentiako erromeria da, gastronomia da nagusi egun horretan, batez ere barraskiloak. San Prudentzio Arabako lurraldearen zaindaria da eta ohorezko jaiak apirilaren 27an hasten dira, hots jaiegunaren bezperan. Egun horretan, arratsaldean probintzia plazan danborradaren erretreta izaten da. Danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira eta plaza girotzen dute. 2019an, Jose Maria Bastidak danborrada zuzendaria izateari utzi zion eta Leire Betolatzak hartu zuen lekukoa. Bueno, pues ez beteta, ez? Berri hori izan zen niretzat, alaitasun betetaz sentu nintzen, eta emakumea izateari, nin beti esaten dut naturala hartu nuela, ez? Azkenean prozesu naturala izan da, danborradan ez dakizen bat urte daramat parte hartzen, eta azkenekoa izan da danbor nagusia izatea, ez? Eta lehenengo emakumea naiz, baina, bueno, erreferentea bezalakoa, emakumeak erreferente bezala ikusten banaute, ondo, hobeto, emakumeak behar ditugu erreferenteak. Eta hartzen banaute erreferente bezala, oso ondo. Bueno, ni hasi nintzen, danborrada txikikoen, eta nire aitak elkarte batean zegoen, nire aitona baita, eta esan zidaten, nahi alduzu parte hartu danborrada, eta hasi nintzen horrela, Apirilaren 28an berriz, erromeria egiten da Armentiako zelaietan. Jai giroa maiatzaren batera arte luzatzen da. Egun horretan, estibalizko santutegira igotzen da. Santutegian patata tortilla lehiaketa, Euskal Herriko kirolak eta urrezkoa eta dantza txapelketak antolatzen dira. Danborrada hunkigarria izan zen, ez? Azkenean, emozioz beteriko eguna izan zen, berriro aurpegiak ikustea, beste jendearekin topagunea izan zen, ez? Ez dakit, azkenean 2 urte pasa ziren, entzegurik gabe, hemen plazan egon gabe, jo gabe, abestiak entzun gabe, izan zen hunkigarria. Bueno, 250 pertsona edo ateratzen gara danborradan, gutxi gora bera, Baina maite dugunok San Prudentzio jaia, Armentiako erromeria edo danborrada, da gure data seinalatua, ez? Garrantzitsuena. Bizitzen dugu, urtero gure jaia San Prudentzio bizitzeko, ez? Eta eguneko gaiari lotuta Gernika bizirik kantaren bideoklipa aurkeztu du Gernika Memoriaren lekuko elkarteak. Azaleratu behar dela, lau haizetara edatzea geure lana dela. Keak oroitzen digu, txuak pizturik dirauela. Keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, itxaropenik badela.
Eta kiroletan ate joka dugu maiatzaren 6, Osasuna eta Real Madridek jokatuko duten kopako finalaren egun handia. Sevillan ez ezik, Nafarroako herri eta hiriburuan partiduaren egunera begira prestaketa lanetan ari dira jokalariak zein zaletuak. Sevillarako sarrerarik ez duten zaleek, Iruñako Gaztelu plazan ikusi ahalko dute, partidua 4 pantaila erraldoietan ikusgarri izango dute. Leire. Taxoarera heldu gara Osasunako entrenamendua salseatzera. Izan ere, Osasuna oso modan dago. Zer erranik ez, ligako Kadizen kontrako eta larunbateko Betisen aurkako partidua irabazi eta gero. Gainera, salbazioa izateaz gain, gehienek Europara ere begiratzen dute. Baina garrantzitsuena ate joka dugun maiatzaren 6ko finala da. Osasunak Real Madriden kontra jokatuko du norgehiagoka eta gainera partidua arrisku handikoa izendatu dute. Eta Sevillan ez ezik, Nafarroan eta Iruñean ere ospatuko dugu festa eta partidu erraldoia. Izan ere, Gazteluen parantzan 4 pantaila handi paratuko dituzte partidua ikusi ahal izateko. Osasuna momenturik gorenean dago. Pasaden larunbateko Betisen aurkako garaipenak lehendabiziko mailako txartela luzatu dio eta baikorrenek ere Europara begiratzen dute. Baina garrantzitsuena dudari gabe maiatzaren 6ko Sevillako Lakartujako norgehiagoka izanen da. Real Madriden kontra jokatuko duen kopako finala. Momentuz, 19.000 gora zaletuk izanen du sarrera eta dagoeneko Gorritxo uholdea garraio eta alojamendu bila ari da. Iruñeko udalak 4 pantaila erraldoi paratuko ditu Gazteluen parantzan, Sevillara joan ez diren zaletuek partido eta giroarekin profitatu dezaten. Nafarrako bertze herrietan ere partidua ikusgai paratuko dute. Hala nola, Zizur, Mutiloa, Argetas, Faltzes, Irunberri, Biana, Artika, Fitero, Koreia edota Kaskanten. Iruñeko alkateak ere azpimarratu du partidua galdu edo irabazi, jokalariei behar bezalako harrera egingo zaiela. Finalera iristea bakarrik garaipen handia dela. Zale Gorritxoak udaletxeko balkoitik Jagobaren bertsoa aditzeko irrikitan. Eta bueltan da Vitoria-Gasteiz trail lasterketa 3 urteko geldialdiaren ondoren. Urriaren batean izango da natura eta kirola uztartzen dituen probaren 13. edizioa. 16 eta 26 kilometroko distantzietako probak izango dira eta dagoeneko zabalik dago izen ematea. Natura eta kirola uztartzen dituen lasterketa hau Euskal Herriko mendi lasterketarik sendoena da. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Mireia Saizekin egon gara, osasungintza publikoaren aldeko plataformako bozeramailearekin. Ez dakiten non gauden, ezkutatu gaitezen.
12:30 pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Mireia Saiz, osasungintza publikoaren aldeko herri plataformetako bozeramailea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira, hasiko gara apur bat asteburura begira, izan ere manifestazio jendetsua, oso jendetsua burutu zen bai Gasteiz, Donostian eta Bilbon, Bilbon bakarrik 13.000 pertsonatik gora batu ziren, beraz hor bada haserre metatua eta aldarrikatzeko gauza asko izan zaituzten, nolako balorazioa egiten duzue? Herri plataformatik oso balorazio positiboa egiten dugu, 70 eragile sozial, sindikar, auzotar, ekologista, feminista atxikitu ziren manifestazioetara, oso garrantzitsua izan da, baita ere 1000 eta 1000 herritar, osasungintza publikoaren defentsan ez da, balorazioa positiboa da, nesko baietz. Ez baina, hainbeste jende batzea bada erakusle, jendea ohartzen ari dela egoera, ez dela bat ere samurra zer da jendea pairatzen ari dena, osasungintzara akzeditu nahi duenean. Zerrenda luzea da, eta egunero bizi dira egora horiek gure auzoetan, gure herrietan, osasun zentroetara joaten garenean, paken itxierak, osasun zentroen ordutegien murrizketak, medikurik gabe izateak, justifikazioerik gabeko zita telefonikoen igoera, arreta presentziala lortzeko zailtasun handiak daude, osasun zentro guztietan, arreta pertsonalizatuaren galtzea, arrakala digitala, lehen mailako arretaren kolapsoaren ondorioz larrialdien saturazioa, eta zerrenda luzeagoa da, itxaron zerrenda, ebakuntza probak espezialisten gana heltzeko, eta egunero gure auzokideok bizitzen dituzten egoeren erakusle dira. Horregatik eta aipatu duzun guzti horregatik beste falta diren horien gatik Osakidetzaren desegitea gelditu behar dela. Esan duzu, alare hor, Gotzone Sagarduik, entzun dugu hainbatetan esaten hola, ez dagoela desegiterik, gezurra dela hori. Ohituta gaude Gotzone Sagarduiren gezurretara, eta ohituta gaude egiten duten manipulazioara, ez da, Gotzone Sagarduik inbertsioari buruz hitz egiten du, baina aipatu behar da nora bideratzen den inbertsio hori, ez da, hitz egin behar dugu externalizazioari buruz, zerbitzuen kontratazioari buruz, kontsultorien kontratazioari buruz, diru hori bideratzen da lehen mailako arreta indartzeko, arreta presentziala hobetzeko, hurbileko arreta indartzeko, ala bideratzen da enpresen subkontratazioentzako eta haien enpresa lagunen poltsikoak puzteko, hori da garatu behar duguna eta esan behar duguna ozen, ezta? Dirua nora bideratzen da inbertsio hori, baina heltzen da herritarrengana ala ez, eta errealitatea astuna da, ez da heltzen eta egunero bizitzen dugu. Horren aurren azkenean aldaketa abiatzeko plantatzen dena edo duzuena sinplea da, kalitatezko eta hurbilekoa izatea, nolako osasungintza nahi dugu? Nahi dugu hurbileko osasungintza integrala, unibertsala eta 100% publikoa, irisgarria egokituta eta 100% publikoa izatea eta denon eskura, ez da privilegio bat, osasun eskubidea unibertsala izan behar da eta hori da bereziki eskatzen duguna. Baina hor, lehentxeago desegiteaz aritu gara, baita ere ez privatizazioa, eta barrak aipatu dituzu eta esana duzu ere plataformatik nola desegite programatua edo ez, prozesu hori pentsatua dela, zergaitik edo zer esan nahi du horrek? Badago hoja de ruta programatu bat, osasungintza publikoa desegiteko, osasungintza publikoa argaltzeko eta osasun pribatua gizentzeko, ezta pertsonek osasun arazo bat dutenean, arreta behar dute eta erantzunak behar dute, eta osasun publikoan ez badituzte aurkitzen, osasun pribatura jotzen dute, ez naita baizik eta larrialdiaren ondorioz edo erantzun horren
beharraren ondorioz, azkenean klinika pribatuetara eta mutuetara bideratzen da, hori igoera hor dago. Orduan, badago programazio bat hori osasun publikoa argaltzeko, desegiteko eta osasun pribatuaren mesederako. Eta esaterako, justu atzo irakurtzen genuen prentxan ELA sindikatuak egindako salaketa bat, Jurretan Osakietzak inteligentziazko zentro bat eraiki nahi duela, eta apurrat hildo berdinari tiraka hori erakusle bat litzateke. Bai, hau da izan dugun azken berria, eta hau zer esan nahi du, behitu haiek nola bihurritzen dituzten hitzak, datuak, ematen duten informazioa, azkenean zer esan nahi du hori biltegi horren sorpena, enplegu publikoa eta kalitatezkoa suntsitzea, enplegu prekarioaren alde, pertsonal propioarekin eramaten diren biltegiak iztea, eta zerbitzu hori subkontratatzea, enplegua prekarizatuz, eta hori enpresa pribatu baten eskuetan usteko. Hau da, adierazle nagusi bat, ezta? Eta gauzak horrela iren artean, besteak beste, sagarduik berak, edo osasun sailak fokua jartzen du, besteak beste langile faltan. Ez hor, zein da egoera, izan ere hor datu batzuk badaude, eta ikusi dugu nola urtarrietik otsaiera Osakidetzak 3.705 langile kalean utzi zituen, honek jardunaldi osoko langileak zirelarik. Haien gezurren beste adierazle bat da, ikusi dugu nola badagoela plantilla, pertsonala, ez dela dena konpontzen medikuekin, behar dugula beste pertsonal mota bat, denetarikoa, ere biltegietan lan egiten dutenak, eta ikusi dugu nola enplegu publikoa suntsitzen dutela, eta enplegu horiek beharrezkoak direla, hori lehen arreta indartzeko, eta dauden arazo strukturalak konpontzeko, baina horretan ez dute inbertitu nahi. Enpresetan baina pertsonalan eta kalitatezko kontratuetan eta plantillan ez. Hori da salatu behar dena. Eta esan dugu nola Jaurlaritzak fokoa baduen batetik justifikatzerako orduan plantillan bertan, eta beste bat ez bada pandemia. Oraindik ere pandemia behin eta berriro entzuten dugu, nola Osakidetza oraindik ere errekuperatzen dabilen pandemiak utzitakotik, hala ere badira hainbat datu eta Arartekoak berak esan da ere nola pandemia aurretik ere egoera ez zen guztizona edo nahiko genukena bezala. Azkenean pandemiak eragin duena da hori desegite programatu horren azkartzea, baina egoera hor zegoen, apur bat izkutuan, agian ez ginen hain konstiente, zegoen egoeraz, eta pandemiak hori azalaratu egin zuen, baina egiturazko arazoak bazeuden hor, eta pandemiak azkartu edo areagotu egin du prozesu hori, eramaten zuten prozesu hori azkartzea. Eta gero hor, kuriosoa da nola, herritar plataformek eta esan duzuen plataforma horretan beste hainbat eta hainbat eragile, sozial, sindikal eta abarrak badaude, 70 bat oker ez banabil, asko da, beraz, jendea badago kezkatuta eta aserrez, hala ere, kaleak esaten dio gobernuain norbait esaterren ez, gezurretan dabilela, eta alderantziz hor ze posibilitate irekitzen dira, ez dakit soluzio bat zabaltzeko. Ezke egiturazkoa arazoa da eta egiturazko aldaketak egin behar dira. Ez da, ze osasun publikoaren modelo bat, zein nahi dugun, ze modelo nahi dugun, eta hori birpientzatzea eta eraikitzea. Eta kaleak eta herritarrek ezigitzen duten modelo hori argia da, 100% publikoa, hurbilekoa, lehen arreta hori zeharkako fokoa izatea, irisgarria,
eta ikuspegi sozialarekin, genero ikuspegiarekin, modelo bat herritarrekin eraikia eta sortua, eta ez dago posibilitaterik momentu horretan ez dugu ikusten borondaterik hori negoziatzeko edo herritarrekin garatzeko, ez da haien ideia. Eta hori ere bada arrazoi batez, osasun sailburua beraren dimisioa eskatzeko, ez bera jotzen duzue erreduntzatein handi batean? Bai, dimisioa eskatzen dugu, baina ez da nahikoa Sagarduiren dimisioarekin. Egiturazko aldaketak behar dira, eta zertarako balio du aurpegi bat kentzea beste bat jartzeko eta prozesu berarekin aurrera jarraitzeko. Hori ez da guk nahi duguna, eta ez da guk exigitzen duguna, ez da privatizazio eta desmantelazio prozesuari utz egitea eskatzen dugu, eta lehen mailako arreta indartzea eta beste eredu bat izatea guztiontzat. Bai, ez dela ere dimisioek eta lakoek badirudi gurean toki handirik ez dutela, gertatzen dela, baina behintzat ez hor kaleko pultsuaz lehen ere aritu gara ez, baina behintzat egia da oso handia dela eta horrek indarra ere emango dizue asko. Bai, hau baina hasiera baino ez da, herri plataformak sortu dira, jendearen kezka azalarazteko eta mobilizazioak sortzeko eta egoerari buelta emateko, ez da, hasiera da eta jarraituko ditugu mobilizazioekin, osasun zentroetan eta behar diren leku guztietan, gure ahotsa entzun dezaten, ez da. Eta orain bukatze aldera mobilizazioak aipatu dituzula, dagoeneko behin iragan asteburuko mobilizazio jendetxo hori eginda, baituzu bestatzuek markatuta? Bai, oraintxe bertan balorazioaren ondorioz egutegia prestatzen gaude, eta hurrengo asteetan probintzietan ere egongo dira mobilizazio ezberdinak herrietan, herri plataformak deituta, eta hau da, kalearen ahotsa eta jendeari kezkatzen zaiona eta entzun behar dutena gobernuan eta Eusko Jaurlaritzan, gauzak aldatzeko. Bai, ez, baina justu orain gaude olako hauteskunde garai handi batean, naiz eta ez duen eragiten justu, ez, esparru horri bada garaia agian, ez, arlo politikotik eta jakinarazpenak egiteko, edo gaia hartzeko hala ere egia da, osasunaren arloan badirudi, horma oso potoloa badela. Bai, begira, presio soziala beharrezkoa da, kaleak mobilizatzea, eta hau da daukagun bide bakarra. Bestela ikusten da nola herritarren exigentziak ez direla barneratzen edo hartzen, orduan presio soziala eragitea eta kaleetan egotea oinarrizkotzat hartzen dugu, hobekuntzak lortzeko eta aldaketak lortzeko guztion mesedetarako. Bai, ez baina, oraintxe akoratu nahi zaipatu ez dugula nola Jaurlaritzatik, osasun sailetik modernizazioak eta abarrak iragarri diren, ez? Kalean ari zarete gauza bat eskatzen, eta ez horri erantzun nahian edo, ez ikusi dugu ez nola telematikoki agian egin alko ditugun medikoekin zitak, eta barrako horiek nola jaso dituzue? Badakigu eta ikusten dugu egunero nola digitalizazioak eta teknologia berrien sarrerak ez dutela hurbileko arreta sustatu, baizik eta guztiz kontrakoa, arrakala digitala handitu eginda, eta honek dakartza pertsona askok ezin dutela heldu osasun publikora, praktikan haien osasun eskubidea urratuz, ezta, batez ere pertsona egoera ahulen eltzat dauden pertsonentzat, orduan hau onartezina da, arrakala digitala oso larria da, eta aurrera eraman nahi dituzten digitalizazio prozesuak ez datozte bat exigitzen dugun hurbileko arretarekin, no?
Jarraituko dugu, deituko dituzuen mobilizazio guzti horrek adi jarraituko ditugu, Mireia kontaktuan izango gara iristen den ere Jaurlaritzatik bestelako norabide aldaketarik uneren batean, mila esker gaur gurekin izatearren. Mila esker zuei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte, ondo izan.